Sirena
da. Istorio bat kontatuko dizuek nik bakarrik ezagutzen dudan. Garai batean, itsasoko zirrenek karakola handia hartu eta horrela egiten zuten urruti zeuden arraiei arriskuaz agerrazten. Eta horrekin usire izena zure trastorren? Aizu motel, hau ez da inolako trastua, Hau, zaratarik ederrena duen zirrena da. Aizu, zireno. Zireno. Ez bat, Simon! Bueno, zergatik ezean geratzen parteotan, eta nik gazte hori izaten dizkiodan, guztian, zirena jotzen duzu mundu guztiak jakiten zen. Beti kontu berdinak izabiltza, beti etxea gora eta etxea bera. Zergatik zu, zegorrek, ez duzu edikitzen zure ametxe eta baetxe eder hori. Bai, baburra prestatzen zuzu, bizarez. Ez da baitera txarra, ez du eixi. Baina, ni honek eraikiko neure ametxetako etxea. Aizorfenik baina mentorra babarnaztu, prestatu ego dituzu. Etxeran erratzen. Zazki etxe bizitza izango ditu denak teilatu berdinaren azpian harmonia handiz bizitzeko. Eta mundu guztiko jendea iturriko da bertara. Eta garai erorantitxo bat jarriko detan, berriketan egoteko. Solferino munduko etxerik ederrena izango da. Solferino? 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 Solferino! Entzun aldirazu! Munduko etxerik ederrena izango dela. Munduko etxerik? Bai, eta gudun biziko gara. Solferino? Bago etxerik eguzkitzuenean? Gu, eguzkizalean gara. Ondo da, Maixon, guazen geurela. Zu zeure etxe eder hori egitera, eta nik bakorrona prestatzen. Etxean ez da zabena zure horna. Primerako bakorrona, oso goxua. Primerako bakorrona, oso goxua. Primerako
zaintzen, kuskusiatzen. Baina, biziko egin ez bizitzen. Solferino, orain zure txanda da. Gorindu domingorekin batera, bando bajo behar zenken mundu guztia jakin bezan herrien erronetan etxe bizitzak salgai daudela. Pentagrama ene. Pentagrama ene? Hoxela pentsatu dudan izena, zirbitzen. Ai, maitxo, sorrarria. Solferino, zer da erre usain hori? Eta madapikoa zuten zirut eta baburrak erraten ari dira! Baina ni fundamento ikasiko gizona errein zazkillo daske. Hau, mantua do, perfecto. Hau, akak egin du mantua. Mantua. Esto bete bat dut, Asi, Domingo! Herritar guztiek jakina ezen dugu. Herritar guztiei. Eta herritar ez direnei ere, Solferino. Ez. Herritar guztiei eta herritar ez direnei ere. Solferino. Solferino ez aipak. Solferino ez aipatu. Ez errepikatu dena. Domingo! Domingo gorringo. Ez! Isiltzeko. Ondo da! Herritar guztiei eta herritar ez direnei ere jakin arezten diegu gure herrian. Etxe berriak eraiki direla eta salgai dauela. Ez. Gure herrian etxe bat, eraiki dela etxe bizitzak salgai daudela. Tira, ze jarri behar dut orduan? Jarrezazu pentagramanea bezalako etxerik ez dagoela mundu osoan. Jarrezazu, pentagramanea bezalako etxerik ez dagoela mundu osoan. Ez jarri zazu. Ez jarri zazu. Errepikatzeko dena. Ez errepikatzeko dena. Domingo! Ezetz. Baiet! Ezetz. Baiet! Ezetz. Baiet! Ondo da. Herritar, zareten guztioi eta ez zareten hori ere, jakinarazten dizuegu gure herria. Pentagramanea etxea eraiki dela. Eta munduko jende guztiarentzak atea irikita dauela. Etxe zoragarri honetan, festa mordoa egingo da, eta oso ondo pasatuko du. Baina baldintza bakarra bete behar da. Harmonia honean bizitzeko gogoa eta etxean kantaldi bat ospatuko. Hori zen, gutxi gora bera, ez da? Tira ba, guazen kartelak. Bai, hala, izan guazan. Bai, tontua, baina ezken, espabilatu bai. Limpi, napat, ahi espabilatu. Ya jarri jo.
Izan nahi nuke alkate eta gramua. Izan nahi nuke alkate eta gramua. Sol izena dut eta bizi naiz bigarren pisuan, ai, ai, ai. Sol izena dut eta bizi naiz bigarren pisuan. Izan nahi nuke alkate eta gramatua. Izan nahi nuke alkate eta gramatua. Sol izena dut eta bizi naiz bigarren pisuan, ai, ai, ai. Sol izena dut eta bizi naiz bigarren pisuan.
Ni burua pixua. Gazte bat zuretzat izango da, hoberena. Zuretzat izango da, hirugarren pixua. Hirugarrena? Bai. Ez, hirugarrena ez. Ez duzu bentako beneran bizi nahi. Ez alda ederra. Bai, baina, aldakari goiorik etxe horrek. Orduan, ezin den. Ta zer dela duzu bezalako kirolari gazte batek ezin du hirugarren pixura igo? Jakin nahi adezu ba. Bai. Etortzaik ez nekin kontatuko izute ba. Singing, we will rock you. Eskerra
Lazaro, nire aita, bere salamonka maitea utzi eta gurekin bizitza erabaki. Beti bezala peri utzioekin. Zer nire ez zaizu? Nola? Zer esan duzu? Esan du? Esan zu? Esan! Maixo! Hemen aztea, hau etxe erra duzuna. Garai aproposean iritsi naiz benetan, edukiko aldezu etxe bizitza aproposeinetzako. Ai, benetan inarrera maitzia, okietorri. Izango ez pasture etxatetxera. Ai, ala, begira, sortekin notazio, bizarra bizigera, hau erena izango da, zuritzen gorreko dugu bedela, Zuritzen gorreko zigarrita irugarren adien aztekoa. Ondo baino beto, ala lehiotikan ogila botatzeko aukera izango duzu. Zure uso famotoi. Usoi, ez. Baina, komuneko papera bukatu ezkeo, Zorferino! Bengu eta entzungo dira zu ez da zebe? Bai, eta bai, entu. Hala, guazen, zure etxe de hori ikustea. Hala. Ez, horita. Aio, maixo. Zoran, menete. Azkenian hasi da bizitza gure herrian. Simon, Siberiako sirena jolea. Benetan? Baietzeko, Andre, niri zirrena jotzea gustatzen zait. Primeran orduan oiarra bezalakoa zea. Bai ezi, oiarra bezala. Goizean ez natxerrakoan, zirrena joko dut eta denak ez natuko zaituzte. Edo zua egongo balitz, edo afaltzeko ordu badenian, edo Mikel Minali gola sartzen duenian. Ai, osondo lerki. Beraz, nire zat etxerik izango zenuke hemen pentagramaenean. Izango ez zen. Ara, Simon, herri guztian zure ziren ondo entzun dadin zuretzat izango da horrena. Zuretzat izango da, goiko pixua. Primeran, horrela ederki entzungo da nire zirenaren notxe derra. Simon, ez hirugarren pixua, ai Simon, ez josilenik, ai Simon, ez hirugarren pixuan. Errusiatik nator, Siberiatik lan eder baten bila, Siberian ez dakota. Errusiatik nator, Siberiatik lan eder baten bila, Siberian ez dakota. Simon, ez josilenik, ai Simon, ez hirugarren pixuan, ai Simon, ez josilenik, ai Simon, ez hirugarren pixuan. Errusiatik nator, Siberiatik lan eder baten bila, Siberian ez dakota. Errusiatik nator, Siberiatik lan eder baten bila, Siberian ez dakota.
madre mía. Bueno. Hainbeste entxeatu, hainbeste musika jo, eta ara, zer gertatu zaidan. Etxerik gabe geratu naiz. Ilintzen ari du, eta ni etxerik gabe. Repe, zer egin behar da egin gora? Ara! Hauxe da! Pisua salgai duen etxea. Pentagrama Enea. Baina, hemen inorez dago. Eta gainean egatuta nago. Entet kontzenturik eman orain digan, ez daukat, ez da
eurosentimo bat. Nola erosiko dut etxea. Repez beti flipatzera gogote. Baina guadapi. Horko bankutikan lehenengo pisura igoko naiz eta gaur gauen behintzat lo egiteko. Goxo horretzen goraiz. Zer, ikusiko zuen. Bueno, gitarra behar dut, entxiatzeko. Bestela, nola dago ikut ni txampoa nahi gure. Bai. Laguntza! Zer da? Zer egun pregestartzen da? Hemen! Itxoin! Ea, hori gesta lortzen du ba. Baina ez dira! Ez dira, txiko! Laguntu! Baina segin kilimak! Tio! La kontu zen! Gazte hori, deiotik txintzide geratu da. Laguntzera joan nahi, eta lurreren hori nahi. Lapurre! Zaude pizabatia. Zu, batiko rokerua, ez altzea ba. Baita, etxe bizetzat patruminarrek hileta. Lapurrarena! Besteak kontu da, bizitzen beti! Solterino, ez da lapurra, no besterik ez zuen egin nahi? Eta honea torri naiz, baina inor ez zegoen, eta nekatuta negoen, eta eske lo egin nahi nuen bakarrikan, eta nola dirurik genaukan egiten, lehenengo pisotara, iloganez, egiten zato, eta saiatu nahi, igotzen, ilagotzen naiz, eta geratu naiz, zintzilik, baina nire gainera hori da, eta begira, zen nolako golpea! Eta zein da lurrean dagoen bitxo hau? Ai, zu! Aurpegi ondia daka antzonetu. Ni naiz Domingo Gorringo. Solfeino alkante jaunaren laguntzailea. Eta kontuz gero nerekin, nire zerbitzagatik, ara, zenbat domina dituna. Ikuste? Ai, zenbidea! Ai, zenbidea! Lasai, Domingo, lasai, gaixoa begira. Jarko dizkizu egun tiritaz. Domina formako tiritak eta horrela ez dut izan. Bai, gure lagun repeleiotik zientzilik zegoela salbatu duelako. Idea, ondo. Oso idea. Solterino zu alkatea zaren ez antola ezatu tirita dominen banaketa. Ondola, jarriko dio Domingo di Domina. Domingo Gorringo, lurrean dago
domingo gorriko lurrean dago sotxintxo. Domina bat eman mesedez, ta ez dut negar egingo. Ora domingo gorriko, lurrean dago sotxintxo. Domina bat eman mesedez, ta ez dut negar egingo. Oso ondo! Eta nobrea, zu izango zara pentagramako zeindari. Eta lanoi betetzeko, lurpeko solairuan biziko zara. Oso ondo! Ekarrik asko, oso pozik nago. Iupi! Eta niretzako sikiera Lapuz gaur zekiera. lo egiteko tokirik izango dut. Izango ez dira. Zuretzat izango da, hoberena. Zuretzat izango da, lehenengo maila eta horrela gitza barruan hartutzen bat ez dizure jotu izantuko zea. Bale, primera. Ekarrik asko, zaino oso. Zer egontela, herri usain hori? Oi, ama, jo, nire bagorro da! Ez da posible de horrela gerretu zango lehido. Oso mamu beldurgarria, beldurra ematen dizu edo estoiet! Nolaset! Mamuak beldurra ematen dut, Ziur! Ez da pizkat. Pizka bat jabeak, hainbeste itxarriten zuen nitaz, gauero, atera behar izan duena.
dago malgua gotartean gorderik dago malgua gorderik dago malgua lehen gotartean gorderik dago malgua gorderik dago malgua lehen gotartean gorderik dago malgua Ondo, primeran, bai. Eta logun egitez? Gau ederra. Eta, ze, logurrerik ez. Eta logurerik ez? Zer dago ederra,
Hasta
Hasieratik hasteko horren hasiko gara lehenengo letra.